Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, 2025ko ohiko deialdiaren bibe ariketa egingo dugu. Ariketa hau algebrarena da, bai, eta alderantzizko kalkulua, matriziaren alderantzizko kalkulua egin behar dugu. Hau ariketa honekin ondo ekuazio matriziala, ezta? Baina hemen alderantzizkoa kalkulatu behar dugu, abea existitzen den ala ez, A eta B bi parametroekin. Eta hor batzuek liatu ziren. Orduan, alderantzizkoa existitzeko determinantea desberdin 0 izan behar da. Kalkulatuko dugu hori. Haren determinantea, orduan, hau bidera hau, A gehi B berdi, ezta? Minus lau AB. Hau desberdin 0. Bai, garatzen badugu hau, geratzen da. A berbi, gehi B berbi, gehi bi AB minus lau, minus bi AB. Zer da hau? Nabarmen identitatea, hau ez, negatiborekin. A, ken B, berbi, desberdin 0. Vale, hori gertatzeko ze gerta behar da? A eta B berdinak badira, A ken B egitean 0 da. Orduan, A desberdin B denean, A alderantzizkoa existituko da. Bai, hori da A apartatua. Orain, B apartatuan. Erabiliko dugu alderantzizkoa. Bai? Baina lehenengo eta behin ekuazio hau ebatziko dugu. Bai? Isa bakanduko dugu. Horretarako geratzen da A isa berdin identitatea. Hau da identitatea. Gehi A beriru. Bai? Eta orain, biderkatuko dugu bider alderantzizkoa. Gogoratu, ez dela existitzen zatiketa, bai, matrizekin. Orduan horretarako alderantzizkoa erabiltzen da. Hemen geratzen da alderantzizkoa bider identitatea idatziko dut, bai, eta hemen A beriru. Vale, horrela egin dezakegu, horrela ja isa bakanduta dago. Bai, orduan kalkulatu aldugu alderantzizkoa eta A beriru. Eta biderkatu. Baina, berreketa biderkatzen badugu hau eta berreketaren propietateak erabiltzen baditugu, bai, A beriru kalkulua ekidingo dugu, bai, eta biderkadura ere bai, ikusiko dugu, horrela egingo dugu. Bai, orduan, isa, eta hau izango da, hau bidera, ba, identitatea, elemento neutroa da biderkaduran, ba, alderantzizkoa. Eta gero, A minus bat bidera beriru, minus bat beriru, ba, isa geratuko da alderantzizkoa, gehi A berbi. Orduan, bi gauza horiek egingo ditugu orain. A berbi alde batetik eta alderantzizkoa beste aldetik. A berbi egiteko, gogoratu, pues, A bidera. A matrizea, ez dut idatzi momentuz, baina bat eta bi parametroekin. Orduan, bat gehi bi, hiru. Bi bider bat, bi. Bi bider bi, lau. Eta berriro A gehi B, ba, hiru. Eta A bidera, A berbi. Biderkatuko dugu, gogoratu. Lehenengo errenkada, bider lehenengo zutabea. Hiru bider hiru bideratzi, gehi zortzi, hamazazpi. Hiru bider bi, orain lehenengo errenkada, bigarren zutabea. Hiru bider bi, sei. Gehi sei, hamabi. Lau bider hiru hamabi, eta hiru bider lau hamabi. Hau da, 24. Eta azkenik, bigarren eta bigarren. Zortzi, gehi bederatzi, berriro hamazazpi. Hau da, A berbi. Orain, alderantzizkoa. Alderantzizkoa kalkulatzeko, egin behar duguna da, determinantea. Determinantea kalkulatu aldugu berriro, edo aldatu aldugu parametroa.
bai? A da bat, bat, ken bi, minus bat, eta minus bat, berbi, bat. Listo, perfecto. Iraulia. Iraulia, gogoratu, buelta eman, lehenengo hilara, lehenengo errenkada, lehenengo zutabea izango da. Hau da, hiru bi hemen, eta lau hiru hemen. Bai? Eta gero, irauliaren adjuntua. Horretarako, kentzen da, lehenengo posizioaren elementua kalkulatzeko, kentzen da errenkada eta zutabea, orduan geratzen da hiru hori. Hemen, errenkada eta bigarren zutabea, geratzen da bi, baina gogoratu, posizio bakoitia, bi bider bi badira dira hauek biak, aldatu behar dugu signoa. Orduan hemen, lau, baina ez da izango lau, izango da minus lau, eta hemen hiru, eta hori bai ez dela aldaltzen. Eta gero zati determinantea, baina bat izan da, adjuntua izango da alderantzizkoa. Listo, ja daukagu. A berbi eta alderantzizkoa. Orduan, isa kalkula dezakegu. Alderantzizkoa. Iru, minus bi, minus lau, iru. Gehi, amazazpi, amabi, hogeita lau, amazazpi. Batzen badugu, hogei, amar, hogei, eta berriro, hogei. Hau izango da isa. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta blogorrian jarraitu jakindun.